momentu hau aprobetxatu nahi dut, gaurkoan Lucio Beitia eta bere familiare bai agurtzeko. Aparteko alkatea izan zen, eta gure harriari garapenean lan asko egindakoa. Gaurko ekitaldian leku berezi izango zuan, zeberak bai enpresan eta baita ere bai udaletxean lan asko egin zuan herri honen alde beraz. Bueno, gogoan eukiko zaitxugu, pertsona eredugarria izan zera eta gogoan eukiko zaitxugu gaurko egun guztian baitzera. Gaur egun berezia da Elgoibartarrontzat, Elgoibarko herrixantzat, 125 urte azkar esaten den zifra da, baina urte luziak. Dia, gure herriko lehen formazio profesionaleko urratsak eman ziala. Gaur, hemen elkartu gera berriro ere, osoko bilkura areto hontan, orduan egin zuten bezalaxe egindako bidea aitortu eta aurrera begira jartzeko. 18 de septiembre de 1899. El señor presidente dijo que, según acuerdo de la sesión anterior, había en unión del señor Muguerza, había celebrado una reunión con don Bernardo Ecenarro, nombrado recientemente profesor de dibujo, y convenido en que la duración del curso sea desde el 1 de octubre al 30 de octubre. Gaur, 2024ko irailaren 18an, 1889garren urteko lehen akta jaso zenetik 125 urte pasa direnean, ibilbide honek guztiak Elgoibarren eta inguruan izan duen garrantzia eta eragina balioetsi nahi dugu. Hau guztia, ez zen posible izango, ikasleen, irakasleen, langileen, zuzendarien, enpresen, udalaren, foru aldundiaren, Eusko Jaurlaritzaren, sindikatuen eta beste hainbat erakunderen aportaziorik gabe. Horregatik, hemen gara, kolektibo hauetako guztietako hainbat ordezkari, guztion esfortzua eta lana aitortu eta eskertzeko. Gaurko ekitaldia, ikusten duzuen bezala, iragana, oraina eta etorkizunaz hitz egiteko ekitaldia da. Iragana, atzera begiratu eta egindako bidea aitortzeko. Oraina, eskertzeko eta balorean jartzeko. Eta etorkizuna, konpromisoak hartu eta elkarrekin aurrean dugun bidea markatzeko. Zoriontzeko eguna ere bada. Elgoibarko herria zoriontzekoa. Lanbidezik eta zentroak zoriontzekoa, enpresak. Gure lanbidezik eta erreferentziazkoa izatera eraman duten pertsona guztiak zoriontzeko eguna. Jarrai dezagun elkarrekin lanean, orain arte bezalaxe, pasioz eta bizioz. Elgoibarrek aurrera egiten jarrai dezan. Eskerrik asko. Arrogoteko moduan gaude Elgoibarren daukagun eskaintzakin. Derrigorrezko hezkuntza, batxilergoa, ingenieritza eta gaur hemen bildu gaituen lanbidezik eta lanerako prestakuntza eskaintza zabala dugularik. Kantitateaz gain, kalitatezko prestakuntza eskaintzeko moduan gaudela uste dugu. Hau guztia ezen posibili izango enpresarekin eta erakundekin egon den gertutasun eta elkartasun gabe.
eta noski, ezinbestekoak izan zarete, inplikazio eta ilusioz, lanbidiziketaren barruan, lanean ari zareten guztiok. Eta lankidetza sari garenean, ezin ahaztu gaur egun saretzeak eta aliantzak, lantzeak, duen garrantzia. Euskal Herri, Estatu, Europa, zein nazioarte mailan. Erronka honetan, garrantzitsua izango da, ikasleen zein irakasleen mugikortasuna bultzatzea, proiektua bilatzea eta bide berriak irekitzea. Erronka guzti hauei eta beste batzuei aurre egiteko, hemen zaudeten guztien laguntza beharko dugu. Enpresetan egiten dugu egonaldietan ikaslea formatzeko, baliabideak lortzeko, berrikuntza aplikatuko proiektuak egiteko, azken finean, gure lanbide heziketa hobetzeko denon artean. Baina benetan diotzuet, pozgarria dela ikastetxeetako ordezkariak, enpresetakoak, hemen sortzaileak eta bultzatzaileak, eta inguruko lanbide heziketako arduradunak batera elkarrekin lankidetzan ikustea. Eta zuekin batera ba, instituzioak, sindikatuak, enpresak, elkarteak ere egotea. Zelako ekosistema aberatza daukagun. Bidelagun izatea sekulako indarra duzuela erakusten du eta interes komunaren mesedetan ari zaretela herri honetan jota fuego.